Herria askatuta! Azteko eta behin, bono eskerrik asko, zuen artean egoteko aukera emateagatik, eta agur bero bat, sorturen nazio kontseiluaren izenean. Agur bero bat, Euskal Herriaren askatasunarekin konprometituta zaudeten gazte guztiei. Gaur, hemen bildu zareten guztiei, baino baita ere, oraindik ere, espetxearen bestaldean jarraitzen duten horiei. Agur bero bat alaber, une hontan, espetxerako bidean jarri nahi dituzten horiei. Aitorri, Galderri, eta beste hainbat, eta hainbati. Entzun dezatela argi, ez dira espetxeak betetzeko garaiak, haiek ustekoak baizik, eta ez egin zalantzarik, ustu, ustuko ditugula. Besarkada bero bat, bidali nahi diet ere hemendik Euskal Herriko gazte guztiei. Prekarietatearen biktima diren horiei. Lan duin falta dela eta erbestera kondenatzen ari diren horiei guztiei. Larrialdi klimatikoa, prekariedadea, edo zaintzaren krisia dela eta etorkizunik gabe utzi nahi dituzten horiei guztiei. Besarkada bero bat haiei guztiei, baino bereziki mezu argi bat. Mezu argi bat. Ez diezazuetela etorkizuna lapurtu. Ez utzi etorkizuna lapur diezazueten. Antola zaitezte eta borrokatu. Batzuk sinistara zinaian dabiltzanaren kontra borroka egitea zilegi delako, baina bereziki borroka egiteak fruituak ematen dituelako. Horregatik, begira iezue horiei guztiei, begietara, eta esai ezue Periko Solabarriak esango lukeen hori. Ez badiguzue amets egiten uzten, ez dizuegu lo egiten utziko. Ohore bat da, ohore bat da, gaur zuen artean egon ahal izatea. Hasteko eta behin, zuen artean egoteak gaztetzen nauelako. Ni, eta, bueno, horatzean ikusten ditudan nire belaunaldiko besteren batzuk ere bai. Hemen ilusioa arnasten da. Hemen borrokarako grina arnasten da. Konpromisoa, determinazioa, eta horiek guztiak ezinbesteko osagaiak dira. Euskal Herria askatzeko, baino baita ere mundu hobe eta berri bat eraikitzeko. Zorionak ere eman nahi dizkizuegu, egindako eztabaida mamitsuagatik. Eta zorionak eta eskerrak eman nahi dizkizuegu. Eskerrik asko bai, egiten ari zareten lan eskergagatik. Eskerrik asko belaunaldi berriak borrokan ezteagatik, balore feministetan ezteagatik. Eskerrik asko nazio askapen mugimenduaren lekukoa hartzeagatik. Eskerrik asko nazio askapenaren arrobia izateagatik. Arrobia zaretelako bai, duintasunarena, borroka grinarena, determinazioarena, eskuzabaltasunarena. Horren arrobi zaretelako eskerrik asko. Historian zehar, gazteen askapena funtsezkoa izan da, askapen borroka guztietan. Munduan izan diren iraultzak eta askapen prozesuak ez ziren posible izango gazteen ekarpenik eta indarrik gabe. Gazterik gabe, ez zen egongo 1848ko iraultzarik. Gazterik gabe, ez zen egongo Parisko komunarik. Ez ziren egongo sovietar iraultzarik, Mexikoko iraultzarik, 1868ko maiatzik. Gazterik gabe, ez ziren egongo
Kubako, Aljergo edo Vietnango nazio askapenik. Ez mugimendu sufragistarik, ez beltzen eskubideen aldeko borrokarik. Bada, Euskal Herrian ere, gazteen ekarpena ezinbestekoa izan da, funtseskoa izan da. Gazterik gabe, etzen egongo nazio askapen borrokarik edo prozesu horik. Asteko eta behin, gazte ero batzuk izan zirelako duela 60 urte herri hau bizkar gaineratu eta nazio askapen prozesuari arnaz berria eman ziotenak. Gazteak izan zirelako hamarkadetako errepresioari aurre egin ziotenak. Gazteak egin handi batean Lemoiz itzi zutenak, soldaduzka eraintzi zutenak, edota ilegalizazio aroari aurre egin ziotenak. Gazteak zarete, alaber, ziklo politiko berriak eskatzen duen militantzia eta kultura politiko berria eraikitzen ari zaretenak. Gazteak, gero eta orokortuagoa den prekarietateari aurre egin eta Euskal Herrian lan eta bizitzearen alde borrokan ari zaretenak. Gazteak zarete, bai, gizarte hau, Euskal Herria feministatzen ari zaretenak. Borroka horretan ere, aitzindari izaten ari zaretenak. Gazteak, Euskal Gintzari, gure hizkuntzaren normalizazioaren borrokari arnaz berria ematen ari zaizkiotenak. Eta aurrerantzean ere, ezinbestekoa izango da zuen ekarpena. Ezinbestekoa izango da gazteen borroka. Euskal Herriak, nazio askapen prozesuak behar zaituzte. Behar zaituzte. Aste honetako albistea da atzo bertakoa. Estatu batzuetan, batuetan, barkatu, bertan bera utzi dutela aborto eskubidea. Eta hori albiste txarragoa da. Ez bakarrik, edo albiste ezin txarragoa da. Ez bakarrik estatu batuetako emakumeentzat, ez bakarrik mundu osoko emakumeentzat, albiste txar bat da zibilizazionentzat, albiste txar bat da gizateria guztiarentzat. Baino aste honetako albistea da ere Kolombian ezkerraren garaipena, Petroren eta Frantziaren garaipena. Zalantzari gabe, garai zaiak arriskuz beterikoak bizi ditugu, herrien askapena eta gizarte eraldaketa helburu dugunontzat. Baina aukera handiez beteriko garaiak ere badira. Aukera handiak ere izan badira. Hori da buruan iltzatu behar duguna. Bataila horren emaitza ez dago aldez aurretik idatzita. Ein handi batean indar eraldatzaileok egingo dugunaren araberakoa izango delako. Horregatik, sartzazue buruan, ambizioa, bataila hori eman beharra dago, guztia irabaz daitekenaren ambizioarekin. Baina bereziki, bataila hori eman beharra dago, botere bokazioarekin, botere estrategia batekin. Honakoak ez dira, errepliegerako garaiak ez. Ez dira errepliegatzeko garaiak, honakoak dira boterea, esparru eta maila guztietan lehiatzeko garaiak, berdin kalean edo instituzioetan. Gu ez ginen jaio diskurso erreferentzialak egiteko, gu ez ginen jaio konfort politiko edo ideologiko eremu batean gotortzeko, gu ez ginen jaio betiereko kontrabotere izateko, gu jaio ginen ahalbait botere gehien metatu eta Euskal Estatu independente, sozialista, feminista eta euskalduna eraikitzeko. Eta hortaragoaz! Sarrik esana da, gauza bat da iraultzaile izatea, eta beste bat, guztiz bestelakoa iraultzailea, ebarkatu, iraultza egitea. Gauza bat da, iraultzaile izatea,
eta beste bat iraultza egitea. Bakar batzuei, nahikoa zaie lehenarekin, biztan da. Baina guk, iraultza egin nahi dugu. Bada, iraultza egiteak eskatzen du egungo arazoek, egungo erantzunak behar dituztela. Iraultza egiteak eskatzen du ulertzea egungo iraultzak ezin daitezkela izan duela 100 edo 200 urtekoak. Iraultza egiteak eskatzen du ulertzea praktika iraultzailena edo erradikalena ez dela diskurso erradikalena. Aldarri eraldatzaile baten bueltan indar gehien, borondate gehien metatzeko edo artikulatzeko gai den hori baizik. Iraultza egiteak eskatzen du ulertzea garai hauetan, eszepziozko garai hauetan, inoiz baino gehiago indar metaketa zabalak behar direla, indar artikulazio zabalak behar direla, fronte zabalak eta minimoetako akordioak. Iraultza egiteak eskatzen du errealitate printzipioa aintzat hartzea, lokatzetan zikintzea, kontraesanak asumitu eta kudeatzea, mesianismo eta abanguardiakeri oro bazter utzi eta herriarekin lan egitea, eskuz esku eta horpoz horpo. Iraultza egiteak eskatzen du ulertzea ez dela iraultzaileagoa, nolabait konsigna erradikalena botatzen duena. Testu inguruari hobekien egokituko zaion bandera altxatzen duen hori baizik. Eta iraultza egiteak eskatzen du, finean, ulertzea, testu inguru honetan, ez dagoela burujabetzaren egitasmoa, ez daudela prozesu independentistak, baina egitasmo iraultzaileagorik. Ulertzea, duela 50 urte, Argalak eta Txabik esan zuten bezala, nazio zapaldua izaki, Euskal Herrian, klase borrokak, borroka feministak, borroka ekologistak, eta borroka askatzaile guztiak nazio askapenetik pasatzen direla. Batetik, burujabetza behar dugulako, botere politikoa behar dugulako, askapen borroka horiek guztiak bururaino eramateko. Baina bereziki, gu ez garelako, ez frantsesak, ez da espainolak ere, gu euskaldunak gara, eta munduko herri guztiek bezalaxe eskubidea dugu gure buruaren jabe izateko. Horregatik, argi eta garbi diogu, gu bai, gu abertzaleak gara, gu bai, gu ezker abertzalekoak gara, nazio askapen mugimendukoak gara, gu bai, gu independentistak gara, sozialistak gara, feministak gara, eta oso harro gaude. Esan dut, hemen egoteak gaztetzen gaituela, gaztetzen nahuela, 21 urte joan dira dagoeneko, lehen aldiz espetxeratu nindutela. Gogoan dut, nola etorri zitzaizkidan alako batean espetxetako edo espetxeko ezitzailea eta langile soziala. Itxura batean, elkarrizketa arrun bat mantentzera. Berehala konturatu nintzen, baina betikoan zeudela eta betikoa zela haien helburua. Esan zidaten ez zutela ulertzen, orduko hartan espetxeratu gintuzten hori, jarrai, aikako hainbat eta hainbat kidez, ez zutela ulertzen nolatan karrera unibertsitariak, ikasketak, edo talan aski duinak, zituzten gazteak izaki nolatan berriro diot txar gintezken alako arazotan. Nolatan izan gintezken horren ero. Ez izateko tontoak, ez izateko tontoa, ondo pentsatzeko, beste zerbaitetarako aukerare bagenuen eta hori da, esan zigutena. Nik erantzun nien, ezin uler nezakela, nolatan bere burua, aurrerako itzat, are ezkerte hartzat, zuten bi persona, hala aurkeztu zutelako beren burua, pentsatzezaketen horrela.
Horrela pentsatu izan balu mundu guztiak, une hontan ez legokelako eskubiderik, ez askatasunik. Esan nion, guretzako, gure herriarekiko konpromisoa, gizarte emantzipaziorako konpromisoa, mundu hobe batekiko konpromisoa, etzela hautazko gauza bat. Bete behar, moral bat baizik. Eta hain justu, ziurrenera beste asko, eta asko baino hobeto geundelako, edo bizimodu erosoagoa genuelako, zela inorentzat baino gehiago, guretzat bete behar bat mundu hobe baten alde borroka egitea. Bada, entzungo duzu ere orain alakorik, ziurrenik, alako gomendiorik. Ez egin kasu alako sirena kantuei. Antola zaitezte eta borrokatu mundu eta Euskal Herri aske eta justuago baten alde. Pepe Mujikak esan izan duen bezala eta neoliberalismoak sinistarazi nahi duenaren kontra, ez dagoelako supermerkatu batera joan eta zoriontasuna erosterik ez. Zoriontasuna zerbaitek ematen baldin badu, hori konpromisoa da, hori borroka da, herri justuago eta hobeago baten alde. Beraz, hasieran esan bezala, begiratu iezue begietara horiei guztiei, eta esaiezue Angela Davisek hainbestetan eta hainbestetan esan duen hori. Gu ez gaude hemen, nolabait onartu, barkatu, gu ez gaude hemen, aldatu ezin ditugun gauzak onartzeko. Gu hemen gaude, onartu ezin ditugun gauzak aldatzeko. Horretan gaude eta horretara goaz. Beraz, segi gogor lanean, segi borrokan, zoriontasunean eta konpromisoan bietan jarrai. Gora Euskal Herri askatuta! Gora Euskal Herriko gazteria irautzailea! Gora Ezker Abertzalea! Gora Ernai!